Sartu! Gure talde feminista duela 3 urte sortu egin zen, Bilboko udala egindako proposamenari esker. Hasi zen kurtso hasieran, ikasle da buruak eman zigun ideia, eta oso ondo iruditu zitzaigun, eta onartu egin genuen. Unamunoko talde feminista duela 8 edo 9 urte sortu zen. Egun horretan, etorri zen Carmen eta esan zigun Saniko talde feminista bat egongo zela, eta nahi genuen apuntatu ahal genuela. Nik esan nion, baietz eta joan nintzen. Eta hortik aurrera joten naiz aldudanean eta gehienetan. Ni enteratu nintzen zegoela talde feminista bat, orduan galdetu nuen, eta bigarren mailan uste dut hasi nintzela taldean ja. Noiz ez dakigu zehatz mehatz, baina gu sartu ginenean DBH batera, zegoen. Duela 4 urte, gutxienez, badakigu zegoela. Gure kasua, bigarren batxilergoan geudenean sortu zen talde feminista, eta testu ingurua oso garrantzitsua izan zen, ze momentu horretan Gallardo ministroa geneukan ministeritzan, eta Bert eta Alonzeren legearekin batera urte potente izan zen. Ikastetxean bertan, patioaren antolaketan pentsatuta, oso adierazgarria da futbol zelaiak zenbateko tamaina hartzen duen patioan, eta bankuek eta zenbat leku hartzen duten. Ikasleek eurek esaten dute, pixka bat, bazterrean daudela ikasle mota bat, bazterrean gelditzen dela, eta beste ikasle mota bat, jaunda jabe direla patioaren erdian. Esaten idatea zergatik jazten naizen arropa handiarekin batzuetan eta horrela. Eta niri ez diten plan, ez dit molestatzen baina ez zaite komentario ona iruditzen. Baina uste dut, azkeneko urteetan pentsatzen dugula, erosoago gaudela, zaiti pentsatzen dugula, ez berdintasuna eta saldu ere egite igute gizarte berdin baten bizi garela, ez? Eskubida ditugula hor idatzita daudelako, baina eskubideak idatzita goteagatik hori ez da praktikera eramaten da uste dut, ez dakit gure amek adibidez beste, ez dakit argiago zutela igual, zeren alde borrokatu egin bar zuten, eta guri pixka bat saldu egin digutela deke berdintasuna lortua dago eta pixka bat historika batzu zarete edo esageratzen zaudete. Konparatzen badugu generazioz generazio berdintasunaren kontua, nik amamarengan pentsatzen badut, edo gure ikasleengan pentsatuta, garbi dago aurrera pausuak egin ditugula. Gauza asko lortu diela, baina ezin garela lasaitu. Ez. Zeren... Jarraitu behar dugu, jarraitu behar dugu borrokarekin. Guk uste dugu maitasun erromantikoak txikitatik inkunkatzen digutela, adibidez txikitan ikusten ditugun telebista saioak, Disney Channelekoak beti dira gizonak emakumea salbatzen dio, beti emakumea isildu behar da, eta horrelako detaileak beti nik uste dut markatzen digutela txikitatik, eta asko. Horrelako informazioa adin horretan jasotzea, nire ustez oso kaltegarria da. Erakusten zaigula pixkat maitasuna dela eta maitasuna eta ezkontza, familia diela, emakumeen bizitzaren zentroa eta gizonen bizitzak beste gauza asko dituela, beste zentro asko dituela, eta oraindik uste dut horrek eragin handia daukala guregan. Berdina, balorazio positiboa nik uste institutuko ikasle emakumeengan ikusten delako boteretze prozesu horrek eragina baduela eta tresna ezberdinak dituztela emakumeek matxismoari edo berdintasunezari aurre egiteko eta erabiltzen dituztela, ez beti, baina ikusten da hor behintzate eragin hori. Eta bestalde batetik, balorazio negatiboa gure ikasle mutiengan ere oraindik, ikasle komunitate osoko gizonezkoengan errotuta dagoelako ere matxismoa.
Gu ikastetxean ikusten genituen beharrak izan ziren batzuetan egiten ziren komentarioak, gu haien arka geundenez, talde bat beharrezkoa zela ikusi genuen. Gainera uste dugu ikastetxe bat dela ezitzeko toki aproposa, orduan feminismoa normalizatzeko leku ederra da. Oraindik dagoelako jendea ez dakiela oso ondo zer esan nahi duen feminismoa eta pentsatzen dutela matxismoaren aurkakoa dela. Mentalitate matxista bat daukagu eta batzutan ez gara konturatzen eta hori aldatzeko beharrezkoa da. Ikastetxean talde feminista bat egotea oso beharrezkoa da, oso positiboa da, ze ez da bakarrik berdintasuna lantzen irakaslegoaren gandik, baizik eta gazteek lantzen dute eta ikasleen gandik hurbilago daude. Beraz oso positiboa da, eta hori, neskak daude batez ere, baina mutilak egotea ere bai. Azkenean, feminismoaz da ideia berria, badago antzinetik sortu behar duan, gu ikuspegi berri baten parte gara. Azkenean feminismoa da zure eta besteon gauza bat, eta bestekin hitz egiten eta holan asko ikasten duzula uste dut. Eta azkenean ere bai taldean komentatzen genituen gauzak, bakoitzak bere barruan, bere kabuz pentsatzen zuen horri buruz, bakoitzak bere iritzia ateratzen zuen, eta azkenean barne formakuntza bezalako bat dago, ez bakarrik taldekoa edo. Feminismoa pizkat zabaldu egin zen, ez zen gauza berdintasuna soilik, pila bat, mikromatxismoa eta... Hori da, gehien bat, matxismoa leku gehiagotan identifikatzeko gaitasuna eman zigun, nik hori sentitzen dut. Egia esan da oso mugimendu potentea izan zen, kurtso guztiko neskak iaia parte hartu zuten, eta momentu honetan beharra somatu genuen, eta gu zehozer esateko eta egiteko genukala, eta bertan egon behar ginela pentsatzen genuen eta parte hartu genuen. Nahi genuen parte hartu ideia polita iruditzen ditzaigulako eta ere bai modu batean gure apoioa emateko eta guk ere bai ideiak aportatu eta gero egiteko eta aurrera eramateko eta ikastolan ikusi hobekuntza hori eta guk sentitu harrogu zerbait ere bai egin dugula. Uste dugulako ez daukagula gizonen eskubide berdinak, eskalean ez ikastetxean eta beste alderdi batzuetan, eta hori aldarrikatzeko edo sartzea, ni pentsatu nuen oso erabaki ona izango zela. Alaba, ikasle, zaintzailea naiz, amona naiz, sukaldaria eta ama. Garbitzailea naiz eta emaztea, hori guztia aldi berean, baina munduarentzako ez naiz ezerez. Sortzailea, laguna, ausarta, azkarra, bromazalea, maitekorra ere banaiz. Baina munduarentzat titipare bat besterik ez. Lodiak, argalak, altuak bazuak, aldaka zabalekoak, azerrekorrak, txikiak tandiak, modazaleak, kirolzaleak, alferrak, astunak, jatorrak baita ere. Baina ez ere pertsonak, emakumeak eta iraultzaileak. Emakume eta olako bazara ere gureken behar zaitugu. Kanta, dantza, hoi egin eta egunero bizi ditugun bideiakariak salatzeko. Gaur, altxa zaitez, eta iukazazu zen. Gora borroka feminista! Guretzat talde bat sortzea izan zen, niretzat adibidez harrotasuna izan zen. Ez zeuden horrelako talde asko, hemen Bilbon eta gainera jente nerabearekin ez zegoen ia ez da talderik. Eta, pizkatzaile izan zen, ze lehendabizi ez geneukan oso harrera ona, izan hemen institutuan batzuk barra egiten zuten, beste batzuk tontakeri bat bezala ikusten zuten. Baina gero pizkanaka, seriotasuna, edo ekintza serio bat bezala ikusten zuten, eta guretzat niretzat adibidez hori harrotasuna eta jendearekin zure ideiak partekatzea, nire ustez gauza oso positiboa izan zen. Gero bai ikasi dugu egon diren neska oso garrantzitsuak historian zehar, inork ez dit inoiz aietaz hitz egin. Aukera oso ona izan zen, parte hartzea lehenengo aldiz talde feministan, eta niretzako aldaketa handi bat izan zen, azkenean hainbat gauza ez nekiena ikasi nuen. Adibidez, lehenengo urtean egin genuen bideo bat, hainbat emakumei buruz, eta azkenean superpolita izan zen proiektu hori egitea. Hori da, azken finean, eskaini digu ere, pertsona berriekin harremantzea, besteen artean, eta balore berri batzuk ikaste. Talde feminista nire kasuan izan zen nire lehenengo kontaktua feminismoarekin, gainera kontaktu hori izan zen lagunen artean edo inguru seguru baten,
oso leuna izan zen, oso positiboa, eta ni ez dut uste asko aportatuko nion proiektuari, ze jende asko ginen, nigan proiektua oso potentea izan zen, eta nire barnean zer urratu egin zuen, eta niretzako, oso oroitzapen ona da. Taldean niri, igual, indarra eta honekin segitzeko gogoa. Ikusi duelako guztia, institutuaren giroa eta hori indar gehiago. Eta ni taldeari ideiak eta ez dakit. Eta nik ere uste dut, ekintzak egiterakoan ikasi duguna izan dela gauzak seriotasun ezartzen. Erakutsi dugu indignatuta gaudela eta nik uste dut jentea horretaz ere fijatu dela. Nik adibidez, futbolan jolasten dut eta ezingo nuke futbolan jolastu. Eta ezingo ginen etorri ikastolara ikastera eta ezingo genuen egin pila bat gauza lortu dela feminismoa. Hori da, azken finean ditugun eskubide asko eta egiten ditugun egunean ekintza asko ezin izango genituzke egin. Talde feministak ikaslei batez ere eskaintzen diena da haiek sentitzea eragile, agente, eta izatea aktibo, mugimendu honetan. Nik esango nukena da, batez ere ikusi dudana taldean dela, eman dela jabetze prozesu bat, jabetzea zenbaterainoko haiek daukaten ahalmena eta eskubidea hori parte aktibo izateko, antolatzeko, borrokatzeko, protestatzeko, eta era berean horrek eragiten duela haiengan ere boteretze prozesu bat. Gaur egon gara komunetan, ispilutan, pegatzen pegatina hau jartzen duela kontuz. Edertasunaren estereotipoak eta eredu irrealak desitzura dezakete ispiluko irudia. Pegatinak itzatze ditugu, berdin delako martxoak 8 edo azaroak 25 izatea, ze matxismoa egun guztietan dago. Eta desberdintasunaren aurka egun guztietan egin behar da. Nire ustez ikastetxe batera zoazenan, etzoaz bakarrik irakasleak erakusten dizkizun gauzak ikastera edo liburuetan ematen dena ikastera eta hutsune oso handiak daude eta niri olako talde baten egotea gauza pila bat. Eman zizkidan gauza pila bat ikasi nitun eta gaur egun dakizkidan gauza asko eta nire bizitza pertsonalean martxan jarri edo praktikan jarri dituan gauza asko eta gaur egun ditudan pentsa molde asko hortik datoz. Eta ezkenean milaka gauza ikusi ditugu eta pertsonalki asko lagundu dit. Ni uste dut momentu horretan izan zela lehenengo momentua, adibidez gure generazioan noiz emakumezkoak edo neskak hasi zirela hitza hartzen, ze momentu horretara arte gehien bat mutilak zeukaten iritzia eta haiek mutilak denen aurrean kontatzen zuten beren iritzia, baina emakumezkoen iritzia bigarren plano batean zegoen, ez daukat hainbeste pisurik, eta momentu horretan hasten da emakumeen ideiak edo ez dakizu horrekin barnez atozen? Ados nago, batez ere institutuan ikusten zen askotan mutilak zirela politikan eta parte hartzen zutenak eta agian iritzi handiagoa zuten edo igual iritzi handiagorik ez, baina igual ahotsa handiagoa zuten. Beren ahotsa agaian garrantzitsuagoa zen emakumezkoena baino. Eta agian konturatu ginen emakumeak ere hemen dela. Boterea ematen dizu, talde feminista bat egotea eta sortzea, boterea ematen dizu eta zure etorkizunerako ere segurtasuna ematen dizu, bai. Ez da erosoa feminista izatea eta erabaki hori hartzea, beti ez da positiboa, askotan zaila da, gauza askotaz konturatzen zarelako. Zaila da, baina nik uste pena merezi duela. Eta olako taldeetan egoteak eta horri buruz pentsatzeak eta beste neska eta beste mutil batzuekin gai hauetaz hitz egiteak baita ere asko laguntzen dizu. Tabua bai bada, hai emakume libre izan, batu zaitez borrokara. Nire gonaren neurriak, ez du ezan nahirik jada, gauean tranquilibili, kendu dezagun ikara, orangu izango gara, bai benetako manada, maitia ere zindako, zorginen bilobak gara. Askotan ere irakasleek guri irakasten dizkigute gauzak, baina
talde batean egoteak, gu bakarrik ikasten dugu, eta gu ikasten dugu, baina ere erakutsi aldizkegu pila bat gauza irakaslei ere, batzutan falta egiten da bela. Feminismoa da egon beharko lirateke gauza bat, orduan aportatzen dio normalitatea. Orduan, azkenean jaiotzen bagara ikusten feminismoa normala dela, eta hau egiten dugu ikastetxetan izaten talde feministak, orduan ikusiko dugu gauza normala dela eta egon behar dela, eta jarraitu behar dugula horren garapenaren alde borrokatzen. Azken finean, urratz urratz, azten gara ikastolan, eta adibidez, jartzen ditugun kartelekin, kurtso askotako jendea kontzientziatzen dugu, eta haiek bai, etxera heltzerakoan, adibidez, kontatuko dut etxean. Ikusi dut kartel batean ez dakit zer esaldi matxista dela, edo holan. Azten gara ikastolan, baina gero da gauza bat zabaldu egin aldela. Gure ikasketetan jasotzen dugun material guztia perspektiba batetik idatzita dago, gizonek idatzita dago, eta azken batean egiten duena da pixka bat gizarte patriarkal honen oinarriak sustentatzen ditu azken batean. Eta guk adibidez, gure taldeak egin zuen ekintzetako bat izan zen adibidez martxoaren 8an filosofia irakasleekin hitz egin genuen, eta lortu genuen klase bat emakume filosofoi zuzenduta egotea, ez? Zaitik gezurra dirudi gaur egun Simone de Beauvoiri ze garrantzia gutxi ematen zaion, nire ustez ikastetxeak bai izan behar du hori kontuan, eta pixkat hor hasi ez dakit resistentzia puntu bat izatea, jasotzen dugun beste sozializazio guzti horren aurka edo, ez? Aldaketa hori ere ikasleen gandik etortzea nire ustez positiboa da, instituzioen laguntza egon behar da, baina ikasleen gandik etortzea mugimendu hori. Bueno, pues nire ustez talde feministaren lanak eta figurak ikastetxe batean eskaintzen duena da errealitatearekin lotura zuzena. Eta bihurtzen duena da feminismoaren borroka ez egun konkretu bateko gauza puntual bat, tutoretza konkretu batean lantzen dena, baizik eta egunerokotasunean presente daukaguna eragile hori presente dagoelako. Haiek agente aktibo bihurtzen direnean, haiengan horrek daukala inpaktu handiagoa edo eragin handiagoa eta sentitzen dutela gehiago berea dela. Agian etorkizun hobe bat eta jendea jakinduria pizkat gehiago izatea, ze azkenean bizi gara gizarte matxista baten eta ez digute uzten emakume modun libre izatea. Nire ustez, martxoak 8ko eguna oso garrantzitsua izan zen eta historikoa izango dela uste dut. Nik greba egin nuen eta manifestaziora joan nintzen eta oso sentimendu ona izan zen, ze neska eta mutil asko zeuden eta ez nintzen inoiz joan manifestazioan handi batera. Baina aurten izan zen, nik inoiz ez nuen ikusi alakorik eta oso harro egon nintzen, kasi iaia negarrez egon nintzen, ikusten nintuen hainbat emakume, gazteak, nerabeak, helduak, zaharrak, eta izan zen, postasuna itzela. Eta hainbeste jendea ikustea kalean, ere zuri laguntzen, eta horrelakoak, gauden emakume guztiak hori bat egina, eta oso polita izan zen, eta niretzat, itzela, ikaragarria, ez dut astuko inoiz. Ni pixka bat eszeptikoa naiz, eta uste dut, bizitzen ari garen ez, azkeneko urtean dagoen boom hau ona dela eta gauza asko lortu direla. Gaur egun egia da neska gehiago usartzeila esaten babitu, ni feminista naiz, eta hori aurrera pauso bada, edo horri buruz hitz egitegia da aurrera pauso bat dela, baina nik, batean aurten adibidez, botera daukaten komunikabideetan nolako ez dakit harrera eman zitzaio mugimendu feministari urteetan zehar, ez aionean inongo garrantziarik eman, ez dakit pixka bat, beldur pixka bat ematen dit, baita ere pixka bat
mugimendu feminista baita ere nola merkantilizatzen saiatu diren marka batzuk, kamisetak egiten, marka moduan saltzen, eta nik ez dut ikusten benetan aurten sistema eta gizartea hainbeste aldatu direnik. Baizik eta uste dut sistemak feminismoaren kontzeptua moldatu egin duela, baina, ez dakit, gaur egun bizi garen sistema honetan, nire ustez, feminismoen aurkakoa da. Orduan, sistema ados baldin badago feminismoarekin da, feminismoari hitzak daukan esanahia, kentzen diozula edo esanahi hori galdu egiten dula. Eta baita ere kontu eduki ez bihurtzea feminismoa bakarrik emakume zuriaren borroka, erdi goi klaseko emakumearen borroka, baizik eta kontzeptu askoz konplexuagoa dela, askoz zabalagoa dela eta hori positiboa dela, baina kontu eduki behar dugula. Travestiren eurien melodi beten zuten da urrunien. Urbiltzen zara esanez, gabadeik edeko gura gure sekretuek. Geu iseltza direie. Nire ustez, gehien bat neskak animatuko nituzke proiektu hauetan parte hartzeko, ze emakumeak asko daukagu esateko gai hauen inguruan, eta uste dut gure ahotsa ez dagoela oraindik hainbeste bermatuta, eta oso garrantzitsua da haieken euren ahotsak eta euren ideiak aurrera eramatea, ze gure ikuspuntutik orain ezin ditugu haien nerabe gazteen interesak bermatu, eta haiek dira haien iritziak defendatu behar dituztenak. Pues azken finean, lotxa alde batera utzi behar dela, eta azkenean beste pertsona berri baten idei bat gehiago da, eta orduan beti kontuan hartu alda. Mutilak, mutil oso gutxi daude, eta feministan da animatu nahi dugu mutilak, animatzeko ez da bakarrik emakumeen borroka baizik eta gizartearen borroka. Eta oso ongi etorrak izango direla, eta dela. Gustatuko litzaidake kurso guztietako eta gela guztietako mutilak egotea, eta ikusten dut ez dagoela mutilen artean hainbeste mugimendu feminista, eta gustatuko litzaidake mutil gehiago egotea. Batzuk pentsatzen daurie feminista dela bakarrik neskontzat edo ez dakit, baina mutilek ere esan aldira feministak orduen, beraiek pentsatzen daurie ezin dauriela sartu, eta bai, sartu aldira lasai askoz. Lotza duen pertsona bati esango nioke gu familia bat modun bat garela eta lasai egotea, zean eroso sentituko dela. Bueno, nik esango nioke jendeari, jarri behar dugula denok gure partea, ez dela bakarrik emakumeon gauza, dela guztion ekintza bat edo, eta dela beharrezkoa. Eta denok batera lortu dezakegula gizarte feminista bat. Emakumeak asko daukagula esateko, eta lana eta bidea luzea izango dela, baina mugimendua sortzen du, eta nik animatzen dira, ze nire kasuan kriston esperientzia izan da. Astutas, valientes, grandes, pequeñas, audaces mujeres, en lucha eterna que sueñan, una realidad opuesta que levantan el puño contra la verdad impuesta, honestas y además siempre dispuestas, con predisposición para llevarlo todo a cuestas. Escucha, mírate, hago una apuesta, ¿te crees que nos pararán sin recibir respuesta? Solo ha conocido una única verdad, no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar y empezar a actuar, es quizás lo único que jamás nos pueden robar. Que solo ha conocido una única verdad, no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar y empezar a actuar, es quizás lo único que jamás nos pueden robar. Grandes científicas, pensadoras, políticas quedaron enterradas bajo la mirada crítica de gentes con barbas indecentes que no vieron la belleza en la mujer valiente. Cantidades ingentes de gentes unieron una fuerza que iba a contracorriente, pero sus mareas moradas y fuertes consiguieron calar hasta en el más inconsciente. Que solo ha conocido una única verdad, no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar y empezar a actuar, es quizás lo único que jamás nos puedan robar. Que solo ha conocido una única verdad, no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar
y empezar a actuar es quizás lo único que jamás os podrán robar. Y ahora canta el himno revolucionario, ahora que estás lista ya nada será en vano al fin y al cabo. Tengo poder en mi mano, vida solo hay una, yo no voy a desecharlo. Quien solo ha conocido una única verdad no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar y empezar a actuar es quizás lo único que jamás os puedan robar. Quien solo ha conocido una única verdad no podrá con sus ojos mirar otra realidad, pensar y empezar a actuar es quizás lo único que jamás os puedan robar.